Ia izan zen, mirari txiki bat, iaz gertatu zena, justu berronda berro eta marru urte ospatu baskongadak, ba, gure eskutara, eta justu izan zen, ba, foru Aldundeko kultura, kultura zuzendaritzara, zan, arri eta horri zen, bitxi bat. Eta hori izan zen, baskongadaren, lehenengo amar ustetako akten liburua, e, liburu originala bakarra, eta hori gure e, zerbitzuetara eskenia izan zen, Eta azterketa lan serio bat egin ondoren kultura zuzendaritzak azterketa serio bat egin ondoren baskongalarekin, ba bere egiaztatze lanak egin ondoren, ba azkenean erosi egintzan. Eh erabaki izan erostea eta beraz Arrok eta foru aldundiak Gipuzkoarron izenean ba bere ondare bezala dauka eta gaur ekarri egin dugu. E, nik uste du gaur argitara ematen dugula liburu hau, liburu e, bueno, esango bueno bakarra eta gure ustez bentzet sinifikazio simbolikoa handia duena, baina baita ere ikerketarako ere ba, elementu oso garantitxu bat. Orduan guk gaur ekarri dugu liburua eta e, eskaini egingo dugu Euskal Herriko e, adizkin elekarteari ba, baita ere gure tolosako hartxi bat egian egon godela, ba, gipuzkoar guztiek e, ikus dezaten eta, eta azter dezaten. Por primera vez en la historia de Euskal Herria se creará un plan de actuación política y económica supraterritorial. más allá de las provincias. Se apelará ahora a un trabajo común entre todos los vascos, con la misión de estrechar sus seculares vínculos y avanzar desde su foralidad en el desarrollo económico y social del conjunto. El año 1764 fue un año decisivo, donde se dieron cita actos tan diversos como la celebración de las juntas generales Lena Gogoratus, Oraña Landus Daqueroa Sustreitus, eta gure ekintza guztien gainetik gure giza baloreak ipiniz. Herriaren adizkiedak gara, berarekin arduratutakoak. Peña Floridak esan zuen bezala, ez etxi nere adizkideok. Maitatu zuen aberria, maitatu elkarrenganako zuen gloria, Maitatu gizona eta azken batean izan zaitezte herriaren eta gizari osoaren lagunduinak. Tinko irautia opa diogu adizkiden elkartiari, arrazoiaren argi izpies, izan dadin beti, gikuzkoaren aurrerakuntza sozial eta ekonomikoaren akilu, akulu, garai berri hauetan. Kultura Departamentua ongi jabetzen da ospakizun honen garrantziaz. Horregatik lagundu nahi izan diogu eskualerriaren adizkiden elkartiari, ondariaren hartapen, sarberritze eta berrizkuratze ekintzen bitxartez, kasu honetan adiskiden elkartearekin lotura berezia duen ondarean. Besteak beste, Euskal Herriaren adiskiden elkartearen lenak taliburua erostia, inzauste jaureko ispiritu sainduaren kaperaren erretaulua berritzia, eta dirulaguntza bat emotia askoitziko udalari ispiritu sainduaren kaperan lanak ditzan.